Europak atzeraldi ekonomikoa saihestu du. Horixe nabarmendu du Paolo Gentiloni, Europako Batasuneko Ekonomia Komisarioak gaur goizean egindako agerraldian. Udaberriko Europar Batasunaren aurreikuspen ekonomikoak iragarri ditu eta espero baino hobeak dira. Bruselaren arabera, eurogunea 1% hasiko da aurten eta goranzko joerari eutsiko dio urrengo bi urteetan 1,7 hasiko da 2024an eta 1,6 2025an. Urtea are oparoagoa izango da Espainian, izan ere 1,9 hasiko da herrialdeko barne produktu gordina eta inflazioak ere lasaiago arnasa hartzen utziko du datozen hilabeteetan. Neguan aurreikusitakoa baino txikiagoa izango da, urte amaierarako 4% bueltan izatea espero da. Gabon, 1.080 euroko gutxieneko pentsioa aldarrikatu dute ehunka lagunek larunbatean Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak hegoaldeko 4 hiriburuetan egindako manifestazioetan. Aiara Durreta. 1.080 euroko gutxieneko pentsioaren aldeko aldarriek berriro kaleak bete dituzte larunbatean. Hego Euskal Herriko pentsioen mugimenduak deituta goizean, Gasteizen, Donostian eta Iruñean manifestazioak egin ziren eta arratsaldean berriz Bilbon. Mugimenduak ohartarazi duenez, gutxieneko pentsioek igoera izango duten arren, pentsio reformaren bigarren zatia onartu ostean ez dira nahikoak. Eta gainera, urrun gelditzen dira 1.080 euroko gutxieneko aldarretik. Greba egun gehiago izango dira Bizkaiko zahar egoitzetan. Elak joan den astean abiatu zuen lanuztea eta gaur lab batu da. Helburua da Foru Aldundiari zaintzak kudeatu eta zerbitzua eskaintzeko eredu berri bat eskatzea. Goizean, Bilboko Foru Aldundiaren atarian elkartu dira. Aiara Durreta. Greba egun gehiago Bizkaiko zahar egoitza pribatuetan labek deituta. Langileek eskatzen dute lan baldintzak zerbitzu publikoekin parekatzea eta baita radio duinak ere. Izan ere, Bizkaiko Foru Aldundiari erantzunkizuna eskatzen diote lan gatazkan eta zaintza sistema kudeatu dezala eta zerbitzua eskaini dezala exigitzen diote. Egun bizi duten egoera larriaz gainera ohartarazi dute langile. Sindikatu bakoitzak nork bere aldetik deitu ditu lan uzteak, Ela 4 eguneko greban murgilduta dago eta gaur manifestazioa egin dute baita Bilbon. Aiara Durreta. Bizkaiko zahar egoitza pribatutako langileek berriro ere euren aldarrikapenak kalera atera dituzte. Elak deituta 50 greba egun baino gehiago egin dituzte eta gainera elak adierazi duenez Bizkaiko egoitzen 80% azpikotatuak dira. Hau da, 156tik 12 soilik publikoak direla. Horrela, elak exigitu duenez, zaintza sistemak negozioari izaten utzi behar dio. Izan ere egungo zaintza sistemak emakumeak prekarizatu eta esplotatzen dituela salatu duelak. Hemen planteatzen ari garena da egungo zaintza eredua aldatu behar dela. Eta aldatu behar da beste uzteko negozio bat izaten. Hori da funtsian hemen planteatzen ari garena. Guk esaten duguna hemen da eta greba honetan ere gauzatu nahi dugun da aldarri hori. Gaur egungo eredu azpikontratatu horrekin bukatu behar dela. Zergatik beste gaur egungo gure nagusiai eta egoiarrei ez daila eman beharko litzaieken zerbitzua eta bestalde ere bai, eta hemen atzean dauzkazuen emakumeak eta langileak ez diela aintzate hartzen eta beraien lana prekarizatuta eta lan esplotatzen dira. Bizkaiko Aldundiak zesanik badu eta beraien ardurapean dago hemen konflikto hau, gatazka hau konpontzen. Ez behar baten berri eman behar dugu orain. Azkoitiako Montaje Solaizola enpresako langile bat hil egin zen joan den ostegunean istripu bat izan ostean. Lab sindikatuak adierazi duenaren arabera garabi bat maneiatzen ari zela erori zen langilea, 3 metroko altueratik eta hil egin zen. Datozen egunetan sindikatuek protesta ekintzak antolatuko dituzte lan heriotza salatzeko. Labek adierazi du eraikuntzaren sektorean arrisku neurriak askotan ez direla betetzen eta horrek sektorean istripu tasa handia izatea dakarrela gehitu du.
Eta hauteskundeen gaiari helduta EH Bilduren eta EAJaren arteko lehia estuena Gipuzkoan izango da. Horren erakusle izan zen atzokoa, biek agerraldi bana egin baitzuten Arrasaten. Maiatzaren 28ko foru hauteskundetarako lehia horrek zenbait leiho posible ireki eta horietatik begiratzeko aukera ematen du. Hala, 11 telebista Gipuzkoako makilarengatik lehiatuko diren hautagaiekin izan da. Nik uste dut hau herri proiektu oso garrantzitsu bat dela, eta beste batzuk bezala honek lidergo konpartituak eskatuko dituela. Udal, diputazio, jaurlaritza eta guztien artekoak eta lehen aipatu ditudan bezala herritarrak ere tartean direlarik. Dudarik ez da CO2 emisioak beherantz jetxi egin behar ditugu, eta horrela gertatu dedin, mugikortasunaren arloan urratsak eman beharko ditugu. Bestalde batetik nik uste dut politika industrial berri bat behar dugu. Baina hemen azpimarra jarriko nuke alor batean. Lehen sektoreak badauka sekulako pisua gure ekonomian eta sekulako ekarpena egiten dio ere klima aldaketari. Hain justu gure lurraldean, 80% landa ingurunea da, Gipuzkoan. 162 basoa. Basoak, isurketen kaltei aurre egiten die. Eta hor, baditugu guk politikak aurrera eramateko hain justu basoen zaintza bermatzeko. Murriztu behar dugu gastu energetiko, kostu energetika, hortik hasi, berriztagarrien aldeko apustua, erabat, baina hasi behar dugu batez ere dagoeneko antropizatua dauden eremuetatik. Hor daude industrialde abandonatuak, dazkagu errepideak, dazkagu hainbat eremu, ez direla menditontorrak eta baita ere jarri zezegula plaka fotovoltaikoak hasteko, gainera aste honetan ikusi dugu ikaragarri errentagarria dela klima aldaketarekin ere bai, eguzki asko dakagulako. 2016an onartu genuen gure klima aldaketari aurre egiteko estrategia. Aldundiaren barruan alde batetik departamentu guztiak daude nolabait hemen sartuta eta hor badozkago helburuak, ez? Eta gero lehen aipatutakoa, ez, nik uste dut guk lurralde industriala gara eta guretzat erronka berezi izango da. Nahi badegu industriala jarraitu ez izaten eta nahi badegu hori bermatu zer egin behar dugu, aipatutakoa energia berriztagarriak bultzatu. Beti ONU mailatik, beti jartzen ziren neurriak, potentzia handiak edo herrialde handiak pixkat eredu bezala eukitzeko. Baina hain zorionez hori buelta eman du eta hain gu bakoitzak eredu garenok eta estatu mailari bultzatzen dioguneak esateko, aizu, hau aldatu egin behar da, hau horrela egin behar da. Kosta ala kosta 40. aldia bete zuen atzo herri urratsek. Nahi eta espero baino simbolikoagoa izan zen atzokoa eta ekitaldi asko ezin izan ziren euria zela eta barra egin du asteburuan, ikastolen jaia bertan bera geratzekotan egon zen, baina atera zuten kemen aurrera segitzeko. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Nafarroan euskara ofizial izatea aldarrikatu dute ehunka lagunek. Euskal Herrian euskarazek eskatu die alderdiei ez atzeratzeko gehiago auzia eta behingoz onartzeko lege berria.
uste dugu gobernu aurrerakoi batek ezin duela beste behin euskararen gaia alde batera utzi eta euskaldunon eskubidea kontutan ez hartu. Beraz, uste dugu badela garaia eta badela ofizialtasuna onartzeko garaia eta datorren legealdi izan behar dela ofizialtasunarena. Aliguaen nabarro numi ezetz benetan, euskaren promozioa deritxoz inpozaketa, inpozatza da euskara legearen mapaketa, bai eredu inpozaketa, gure lurra apurketa. Manifestazioekin jarraiki 1.080 euroko gutxieneko pentsioa aldarrikatu zuten ehunaka lagunek larun batean. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak hegoaldeko 4 hiriburuetan egindako manifestazioetan. Baliabide gehiago! Pensiones justas! Empleos dignos! Pensiones justas! Empleos dignos! Pensiones justas! Empleos dignos! Pensiones justas! 1.080 euros! Bizkaiko zahar etxetako langileek 59. greba eguna izan dute elak deituta. Gu gabe ez dago zaintzarik Bizkaiko residentzia borrokan lelopean, Bilboko kaleak hartu dituzte, Bizkaiko Foru Aldundian hasi eta Ugaskon amaitu dute protesta. Planteatzen ari garena da egungo zaintza eredua aldatu behar dela. Eta aldatu behar da beste usteko negozio bat izaten. Hori da funtsian hemen planteatzen ari garena. Guk esaten duguna hemen da eta greba honetan ere gauzatu nahi dugun da aldarri hori. Gaur egungo eredu azpikontratatu horrekin bukatu behar dela. Zergatik beste gaur egungo gure nagusiai eta egoiarrei ez zaiela eman beharko litzaieken zerbitzua, eta bestalde ere bai, eta hemen atzean dauzkazuen emakumeak eta langileak ez diela aintzate hartzen, eta beraien lana prekarizatuta eta lan esplotatzen dira. Zaintza sektoreari buruz ari garela, grebak izan dira nagusi azken aldian Euskal Herrian. Gipuzkoako Foru Aldundiko ahaldun gaiek gaia jorratu dute gurean, entzun. Zaintza sistema eraldatu egin behar da. Eraldatu egin behar da ala beharrez. Ezin du jendea zaindu duela 50 urte edo 60 urte bezala. Aldatu dira familiak, aldatu dira etxeak, emakumeak era masiboan etxetik kanpora lanean hasi gara. Beraz, zaintza bera ere aldatu egin behar dugu. Eta gainera, bide batez esango dut, zaintzak ezin duela emakumeen bizkar egon, beti emakumeen bizkar eta etxe barruan. Zentzu horretan uste dut, zaintzak egin behar direla politizatu, egin behar dira kolektibizatu eta egin behar dira duindu. Zaintzak egin behar dira demokratizatu. Zaintzak duintzeak esan nahi du zaintzaileen bizi baldintzak eta lan baldintzak ere duindu egin behar ditugula. Oso sektore feminizatua da, Gipuzkoan 252 egunez greba egin duena eta zaintzen duenak behar ditu lan baldintza duinak eta behar ditu soldata duinak. Orduan nik neronek egiten dudan apustu garbia da zaintza publiko komunitario baterantzko bidea marraztu behar dugula premiaz eta doakotasunerako bide bat ere aztertu, momentuzko pagoa murriztuz, baina zaintzak ezin dutela penalizatuak izan. Guke Gipuzkoan zaintza alorrean hainbat aspektu lantzen ditugu, alegia nahi dugu egoitzetan zainduak izatea etxean egongo balira bezala. Eta hor
gure ikurra dira 3 edo apostuak dira 3 eta martxan dauzkagu, eta da berrikuntza, aldi berean da komunitatearekin lotura eta aldi berean 3. elementu bezala elkarbizitza unitate txikiak. Hori egoitzatan. 5.425 erabiltzaile ditugu momentu honetan, 8 egoitza berri egiteragoa, 8 egoitza horietan eredu berria ja martxan egongo da, eta aldi berean 75 egoitza izanik Gipuzkoan, 30etan eredu berria martxan dago. Baina egoitza izango genuke dala azkeneko fasea. Aurretik, 10etik 8 etxean bizi nahi dute, etxean egon nahi dute. Eta hor, sortzen ari gerena da ekosistema lokalak zaintzaren ikuspuntu guztiak aintzat hartuko dituena. Niko goratu nahi den nola kabia sistema jarri genduen martxan, Alderdi Sozialista bultzatuta, egin dugu baita ere, ibilbide bat hor, eta orain adin berri, azkeneko proposamena aldunditik, adin berri egoitzaia jarriko da martxan, eta gu daukagun sistema Gipuzkoan badakizu hirugar sektorearen eta publikoaren sektoreak nola bideratuta ditugu. Hemen badago esperientzia handi bat. Nik uste dute aldundia daukagun eskumena potentena, hau da. Eta hemen aurrekontuaren erdia jarri behar dugu gutxienez gure zaintza sistema bermatzeko. Lehenik eta behin egin behar dena da debate sakon bat eragile guztiekin, alderdi guztiekin eta maila autonomikoan. Hau ez da bakarrekan Gipuzkoara mugatzen, hori alde batetikan egin behar da erabat. Eta gero esaten dugunean pertsona erdigunean jarri behar dela zuzen ere da pertsona izan behar dulako eta pertsonari ematen zaion zerbitzua eta pertsona horri zerbitzua ematen dion pertsona ere bai hoien guztien duintasuna egon behar du erdian eskaintzen dugun guztian. Eta haien duintasuna edo zerbitzuaren kalitatea ezin da kanpoko enpresa pribatu baten interesen eskuetan egon. Eta baita ere eredu komunitarioa aipatu da, garrantzua delako, ze badaude baita ere enpresak ez direnak, irabazi asmorik ez dakatenak, elkarteak eta kolektiboak baita ere kriston zerbitzu ematen dutenak eta badakigu hoien helburua ez dela dirua irabaztea, baizik eta zerbitzua kalitate hon batekin ematea eta gainea komunitatea asko sortzen dute inguruan eta gizartea hobetzen dute beren inguruan. Orduan hori izango litzateke hasi beharko genukena. Egin behar duguna da alde batetik asoziazio guztiei entzun, guztiei, ze oin badago protesta modukoa denak ez dira sentitzen entzun da, beraz denei entzun berzaie, eta batez ere gehien kritikatzen dutenei, ze horrela hobetzeko informazio gehiago edukiko dugu. Gero bestaldetik, soziosanitario hitz hori oso politia da eta papelan oso ondo geratzen da, baina gero egunero ikusten dugu nola sozio parte hori diputazioarena dela oso ondo dijoala, gero sanitario ez dijoa hain ondo, baina Eusko Jaurlaritzarena da, eta ez dago koordinaziorik. Tenis partio bat ematen du eta pelota alde batetik bestera botatzen dute. Beraz, agian zaintzakidetza ez enpresa baino erakunde bat sortu beharko genuke, osakidetza bezala, koordinazio hori benetazkoa izan dadin. Eta gero daukagun erronkarik handiena gizartearen, gizartea gero eta zaharrago izaten ari dela, eta hemendik urte batzuetara, baia 50% izango da 65 urte baino gehiagokoa. Landu egin behar dugu beste modelo bat, non etxean zaindu behar ditugu pertsonak, non residentziak azkenengo pauso bada eta ahal badugu ebitatu egin behar dugu area eramatea, eta gero zaintzaileen kudeaketa, hau da oso importantea, eta egun bai gainean jarriko dugu zaintzaileen estatutua, baina arte 97% emakumeak dira eta 85% kanpotarrak dira, eta denak daude larrialdi sozial batean. Eta zaintzaz ari garela Aldabek elkarretaratzea antolatu du Gasteizen, ama bakarrentzako eskubideak exigitzeko. Martxoaren 8an Espainiako Auzitegi Gorenak ebatzi zuen ama bakarrek zaintza eskubide gutxiago izango zituztela bi gurasok. Baino sindikatua epaiaren aurka azaldu da eta zapalkuntza bikoitza salatu du. Alde batetik sexuaren araberako diskriminazioa dela kritikatzen du, guraso bakar gehienak emakumeak direlako, eta bestetik zaintza eskubide bera urratzen dela salatu du.
gaur-gaurkoz, asko hitz egiten da zaintza erdigunean jartzeaz eta berdintasun planetan, inkluso legeetan ere bai, familia aniztasunaren inguruan eta zaintzaren inguruan asko hitz egiten da, baina praktikan gero eskubide horiek gauzatzeko bitarteko eta rekursorik jartzen ez den bitartean, uste dugu praktikan eskubide horiek urratzen jarraitzen direla. Berresten gara borroka sozio-sindikal honetan, uste dugu ezin ditugula gure eskubideak ere auzitegien esku utzi eta jarraituko dugula 12 eskubideen alde borrokan bai epaitegietan eta bai kaleetan ere. Bestalde, Munduko Bankuak hilaren amaieran konferentzia bat antolatu du beken, horren aurkako protesta dinamika antolatu dute Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak, EH Kapitalari Plantok eta Jauzi Ekosoziala Plataformak. Eta politika arloari dagokionez, maiatzaren 28ari begira jarriko gara, alderdiek hauteskunde kanpainarekin jarraitzen dute azken botoa lortu arte. Ikus ditzagun ekitaldiak. 4 hiriburuetan, ero gutxienez 3 hiriburuetan, mundu guztia konbentzituta dago, irabazterik badagoela. Hori ja irabaztea da. Atrikako, poltsikoko politikaren aurrean, buruz eta bihotzez egindako politika behar dugula. Gure autogobernua ez da betidanik izan, eta zaindu, babestu eta eguneratzen ez badugu, arriskuan izango dugu. Gure eskubideekin negozio bat egiten ari direla gutxi batzuentzat. Azken finean, pasarela hau gure ustez da Iruñako herriari, Iruñako jendeari adar jotze huts bat. Nafarroan alderdi guztiek agerraldiak egin dituzte hainbat tokitan. Azpimarratzekoa izan da alderdi gehienek aurkariak bilatu dituztela euren kanpaina mezuetan. Markesinak, bilabesak eta hiriko hormak hauteskunde kolorez daudeia da Iruñ herrian eta Nafarroan. Pasaden hortzegun arratsean ekin zioten kanpainari alderdiek, baina asteburuak hainbat ekitaldi eta zer errana ekarri du. PSOEko txibitek UPNeko bozkatzaileei dei egin die ari bozka emateko. Muchas personas que en alguna ocasión han votado a UPN saben que el Partido Socialista defiende Navarra y es un partido situado en la centralidad política, sin estridencias, con lealtad institucional, siempre defendiendo los fueros. UPNek aldiz EH Bilduren kontra egin du. El resto de las formaciones políticas son una franquicia de sus marcas en Madrid o en Bilbao. UPN no. UPN no depende de nadie, es el único partido que toma las decisiones aquí. Un gobierno del Partido Socialista con Bildu que va a generar más deterioro y más retroceso en Navarra. Eta Bilduk aldiz, UPNeko espartzaren eta eskuinaren aurka jo du. Vosotros, vosotras,
Sois los mejores, las mejores jefas de campaña después de Esparza, claro está. Gero Abaiko Uxuek PSOEren kontra egin du eta adorea eta balentria eskatu dio alderdiari. Y nos hemos encontrado con que socios de gobierno, socios parlamentarios también, se acochinan un poquito cuando hay que plantar cara ante Madrid. No lo vamos a hacer, no lo vamos a permitir. Alderdien norgehiagoka, maiatzaren 28ko udal eta foru hauteskundeetarako. Eta Gipuzkoan Marisol Garmendiak Donostiako alkatetzarako hautagai sozialistak argi azaldu ditu naiz irratian alkate izateko dituen aukerak. Hauteskunde hauetan, ni naiz emakume hautagai bakarra eta baita ere primaria prozesu bat pasatu duen bakarra baita ere. Eta nik usten dut hori oso adierazgarria dela eta kontuan hartzekoa. Eta, bueno, primaria bat, PSOEk beti egiten ditu primariak, batzutan egoten dira, esan nahi nuke aurkezten dira kandidatu ezberdinak, eta kasu honetan gu Donostian izan ditugu emaitza onak, oso onak. Eta Gipuzkoako foru hauteskundei begira, hautagai nagusiekin hainbat gairi buruz hitz egiteko aukera izan dugu, lurralde historikoko mugikortasuna izan dugu hizpide besteak beste entzun. Ikustu dugu zentzu horretan, garraio publikoaren apustu egin behar dela, garraio publikoa elektrifikatu egin behar dela, garraio publikoak erakargarria izan behar duela, maiztasuna eskainiko digulako herritarrei eta benetan eskainiko digulako kotxea uzteko aukera, tarifetan ere begiratu egin behar dela, nola mantendu tarifa erabilgarri batzuk, ezta? Eta batez ere tarifen kontuan, gazteentzako, langabetuentzako eta persona zaurgarrienentzako nola aritu. HT apostu bat da, herri bezala, apostu sendoa, izan ere gure lehiakortasunerako, gure ekonomiaren lehiakortasunerako ezinbestekoa da horrelako mugikortasun azpiegitura bat. Lotuko gaituena Europarekin eta lotuko gaituena ari berean ere Iberiako peninsularekin. Behar dugu abiadura handiko trena, sekulako atzerapena dauka, hori horrela da. Espainiako gobernuak dauka horren ardura. Aldiriko trenak, hor bai dagoela inbertsio bat egin beharra, aspalditik gainea, eta ez da egiten. Eta hori bai jende gehienak hori erabiltzen du, aldiriko trenak. Bueno, hemen topoaren eta Renferen arteko elkar lotura behar dugu. Loioraseko Riberasen egingo den lotura ezinbestekoa da, eta hori bultzatzen ari gara. Alderdi sozialista bezala badakizu bere garaian Eusko Jaurlaritzan bultzatu genuen, gero etorri ziren beste batzuk eta gelditu zuten, kasu honetan EAJak gelditu zuen, eta berriro gure bultzakada izango du. Egoeraren, klima aldaketaren arloan, ez nahi baldin badugu jendea bere kotxea edo transporte pribatu erabili nahi, alternatiba jarri behar ditugu eta ezin dugu eduki daukagun trenak eta abiadura azkarraren trena kriston garrantzia dauka eta ez bakarrik pertsonerantzat eta klima aldaketarentzat, baita ere komertzialki Europakin duen lotura ikusi dugu nola Parisekin o Frantziarekin daukagun eztabaida hau, eske kriston garrantzia dauka. Bestalde gizarte arloko gaiekin jarraiki etxebizitza eta turismoaren afera landu dute Gipuzkoako ahaldungaiek. Entzun dezagun. Nahiko argi dago herritarrek zer pentsatzen duten, ezta? Donostian azken hau udalak egin duen inkesta baten arabera, Donostiarren 76 pentsatzen du turismoak Donostian topea jo duela. Donostia aipatzen dut, turismo gehien jasotzen duen hiria delako, ezta? Turismoa ekonomiaren arlo kontuan hartzeko bat ere bada, barne produktu gordinaren 5,2 Gipuzkoan, ezta? Baina turismoa beste gauza bat ere bada. Euskal Herria munduan, euskal kultura munduan, euskal hizkuntza munduan kokatzeko. Eta nik uste bi elementuak hartu behar direla kontuan. Eta gero horretaz aparte, turismoak ezin duela izan bertakoak
bidaltzeko, baztertzeko, asarretzeko balio duen zerbait. Gainera, turismoa jasangarria izango bada, eta epe luzerakoa izango balin bada, nahi eta nahi ez horri ere begiratu beharko dio, bestela kontrakotasun bat sortuko duelako. Danok gara turistak, danok izan nahi dugu turistak, eta gustatzen zaigu mundua ezagutzera joatea, baina guk ere hartu behar ditugu gure neurriak, hain zuzen ere turismo hori jasangarria izan dadin, guzientzako atsegina izan dadin, inori etzaio gustatzen Euro Disneyn bizitzea, edo Portaventuran bizitzea. Gustatzen zaio norbere herrian bizitzea. Eta ez da kapritxo bat norberak norbere herrian bizi nahi izatea. Eta konpartitu daiteke, baina ezin duna gertatu da, derrebente parke tematiko bat bilakatzea zure hiria horrek dakarren guziarekin, gentrifikazioarekin, zenbat gaztek utzi behar izan duten Donostia, etxebizitzaren prezioa, hor beste aldagai bat ere sartzen da, baina turismoak ere badauka eragina igo egindalako, azkenean hiri bizigarria izateko dauzkan baldintza zoragarri horiek Donostiak momentu batzuetan ahuldu egiten direlako, ezta? Argi dagoena da, Gipuzkoak badauzkala ezagutu ahal izateko eta erakutsi ahal izateko hainbat kontu, ezta? Ez da bakarrik pintxoa oso ondo dago, baina goi mailako gastronomia bat daukagu, goi mailako gastronomia hori lotu daiteke lehen sektoreak dituen beharrekin eta lehen sektorearekin nolabaiteko akordioak eginaz gure produktuak eskainiz, kultura zabal bat daukagu, hizkuntza eder bat daukagu, erakutsi dezakegu zer den herri hau, ezta? Turismoaren inguruan egingo nukeen gogoeta da. Gipuzkoa erakargarria dela, alegia, jende askok eta askok etorri nahi du Gipuzkoara, eta enaiz harritzen. Gurera etorri nahi izan ere, Gipuzkoak dauka ezaugarri asko erakargarri egiten dutenak. Gure kultura, gure hizkuntza, gastronomia, gure paisaiak, ze nolako orekak dauden, itsasoa, mendialdea, eguraldia ere, nez eta askotak esatzen gen euri asko egiten dula, egia da, erakargarria dela gure klima ere, bi aldeak nabarmenak dialako, eta gainera horrek ere ematen dio bere xarma, jende asko eta asko etortzen da gurera. Hor bilatu behar deguna da oreka, aspektu guztietan. Bai lurralde ikuspegitik eta bai kopuruaren ikuspegitik ere. Izan ere, turismoaz hitz egiten degunean askotan kostaldea etortzen zaigu burura, baina barrukaldean ere turismoak gero eta pixu gehiago dauka, eta hori ere sustatu beharrean gaude, baina danak behar du oreka bat. Turismoa beharrezkoa daukagu, ekonomiari ekarpen handia egiten dio, gure barne produktu gordinari ekarpen handia egiten dio, baina topatu behar dugu oreka bat, hain justu aberastasuna sortzeko, eta aldi berean ere eramangarria izan dadin bertan bizi direnentzako. Eta horretan lan bat egin beharra daukagu. Oreka ere, kontzeptu bezala erabiliko nuke honetan. Nik uste dut turismo sektorean eta gure aurrera pasu nabarmenak eman direla, baina egia da ordenatuan egin behar dela, eta gure proposamenak edo eskaintzak ere hortik dijoazte ez, gastronomia dela, gure paisaia dela, gure hondartzak direla, eta barretan hori modu orekatuan kudatu behar dela. Nik uste dut, nahiko ondo gabiltzala, ez dakit limitan gauden ala ez, baina nik uste dut kudeak eta hori aurrera behar dela, baina jasangarria izan bagarela, argi eta garbi. EAJ indartsu dagoela orokorrean Euskadin, eta badakigu bere eredua, garapen eredua zein den partxeak jarri hemenetan, baina aldi berean Euskadi turistiko bat, arrapalari bat garatu eta eraiki. Hori eri dira eraikitzen, ikusten dugu gero eta gehiago, kostaldea gero eta turistikoagoa da, eta gainera zifrak esaten dituztenean, iaz 4 milioi bisitari izan genituela, beren erantzuna da, areago joan behar dugu. Areago, noraino, zein da muga, zein da Gipuzkoaren, Euskadiren turismo erakargarritasuna. Zein ikuste, oain arte izan dela gure bizimodua, baina gu ezin baldikea hemen bizi, orduan zein izango da erakargarritasuna. Eta dudarik gabe hori desplazatzen gaitu, baztertzen gaitu, hemen bizi gareno kanpora zabotatzen gaitu, eta sortzen nahi dira parke tematiko bat izango balitz bezala, Euskadi bihurtuko da horrelakoa, gure kostaldeko hiriak bihurtuko dira Disneylandia, Pararrikos, horrela, alduten entzat. Eta langileak, alboko herrietan edo urrunago bizitzera denak etxe bizitza partekatzen, eta horrela ez geha urrutu behar.
Mediterranean horrela dago, eta hori kopiatzea nahi baldin badute, behintzat nik uste gure gizartearen kaltetan izango dela, horrek ez diola inolako onunarik ekarriko, eta turismo hori ez dugula nahi. Turismoa bai, baina hori ez. Gaur egun emantzipatzeko sekulako zailtasunak dituzte. Gipuzkoan 6 gaztetatik batek bakarrik egin diezaioke aurre emantzipazioari modu erreal batean. Eta emantzipazioa gainera ez da soilik gurasoen etxetik joatea. Emantzipazioa da gazteek beraien bizitza proiektuak askatasunez egin ahal izatea, ezta? Dauzkate soldata prekarioak, etxe bizitza bat alokatzeko edo erosteko aukerarik ez daukate inondik inora, esan genien prestatzeko, esan genien ikasteko, esan genien aukerak izango zituztela, eta hau da aurkitu duten eskenatokia. Zanik askotan galdetzen dut, ezta, nork apurtu du kontratu hau. Gazteek ez. Orduan, zaurgarritasun egoera honi irtenbideak eman behar zaizkio. Etxe bizitza berriak egin beharrean gaude, espazio kontu bat dago, momentu honetan Loiolako proiektua dago martxan, zorionez, urte batzuetarako kontua izango da, baina horrek egingo dio ekarpena Donostiako hiriari sekulakoa. Donostian gaur egun dagoen arazoetako bat etxe bizitzarena da, Loiolako afera hori maigainean dago urte eta urtetan, talentua izan du bengoz horri soluzio bide bat topatzeko Donostiako udalak, eta horrek benetan arnasa handia emango dio beste batzuekin batera. Hor etxe bizitza berriak egin beharrean gaude, egoera honi erantzun bat emateko. Orain onartu da etxe bizitzan lege berria, Euskadi mailan bageneukan etxe bizitza legea, eta nik uste dut guk definitu genuen, eta hori Alderdi Sozialistak ere bultzatu zuen, definitu genuen eskubide subjektibo bat bezala. Egin behar duguna da hori, ez? Eta lege berriak ere hori esaten du, ez? Alokairuan dauden kontratuak ezin daitezkela edozein modutan igo. Legez hori bermatzen badugu, aukera pausua nabarmena da, eta hori gaztentzako ere importantea da. Hori esan nahi dut. Hemen zer da, ondasun ekonomiko bat, etxe bizitza bat, edo eskubide soziala da. Eta argita garbi esaten dizu guretzat, lehenengo gauza da eskubide soziala dela. Eta denontzako bermatu behar dela hori. Orduan, hor arazo bat dagoela, hori ukaezina da, argita garbi, eta hori da konpontzeko. Eta hortarako legeak ditugu, eta gero, noski, kudeaketa. Eta nik uste dut, kudeaketan eta legean aurrerapenak eman direla, eta bidea hor dagoela finkatuta eta hortik jarraitu dugula. Etxe bizitza legeak, aterki juridikoa eman du, orain Eusko Jaurlaritzak eta EAJak ez daka aitzakiarik bere legea autonomikoa ez aplikatzeko. Hortik hasi, hor badago hainbat tresna ez direnak aplikatzen. Hain zuzen ere, prezioak kontrolatzeko eta orain baita ere, eremu tensionatuak deklaratzeko. Horrek emango du ikaragarrizko tresna, espekulazio honi muga jartzeko, erabat, behintzat zadebekatzeko. Gero baita ere, oantxe bertan legea tramitatzen ari den bidean ere bai, aigea denak orokorrean baita ere turismoarekin dutako etxe bizitzak, alokairuak eta horri baita ere regulatzeko pixka gehiago, ez? Aukera emateko baita ere autonomia erkidegoei eta udalerriei ere bai, hori arautzeko, mugatzeko, ez daki zein izango den bukatuko du, arabekiko den formula, iparralden Donibane Lohitzune inguruan aplikatu denak bere ondorio onak izaten ari da, izaten ere batek nahi baldin badu bere etxe bizitza bat alokatu, turismoari begira, beste bat izan behar du urte osoko alokairuan. Bai ala bai, bestela debekatuta daka turismoari alokatutako etxe bizitza bat eukitzea. Horrelako formulak ezakit hori, baina beste bat bilatu behar da, izen ere murrizteko, mugatzeko. Egin behar den gauz lehena da etxe gehiago egin. Bai privatuak, bai publikoak, baina etxe gehiago egin. Gero eta azkenean hau da oferta demanda. Gero eta etxe gehiago egin, prezioa suposatzen da beruntz egin behar duela. Eta gero bestaldetik, gero eta garestiago dira, baina gauza zer da gure soldatak eta gure lanpostuak berdin daudela. Eta gaina langabezia goruntz jodu, enpresaia ez dia sortzen, gaina geisten ari dira, enpresen zenbakia, eta hori da lanpostuak ematen duena. Haritik hirira bi geografok osatutako lantalde bat da. Gure lurralde zein hiriak leku gizatiarrago batean bihurtzeko grinak batzen ditu, gizarte, ekonomia eta ingurumen iraunkortasuna errespetatu. Zirigintza eta etxebizitzari buruz hitz egiteko Jon Macias eta Josu del Campo Haritik hirirako kideekin hitz egingo dugu orain. Kaixo bioi. Kaixo, arratsaldeon. Lehenik eta behin nola sortu zen Haritik hirira?
Haritik irira dagoeneko duela 2 urte sortu genuen Jon eta biok. Duela 2 urte, oraindik ere batak zein besteak gure master ikasketak burutzen ari ginen, lurraldeekin eta hiriekin loturiko master ikasketak. Eta pentsatu genuen, gehien bat sare sozialetan eta hedabideetan ikusten genuen azterketak eta analisiak ikusita, Euskal Herrian eta Euskaraz lurraldekiko eta hiriekiko analisi edota ikerketak gutxi aurkitzen zirela, guretzako beti eredu moduan gaindegia bezalako enpresak ereduak izan ditugu, baina handik haratago oso eredu gutxi aurkitzen genituen. Beraz, pentsatu genuen nolabait utxune hori betetzea edo aukera ona izango litzatekeela, gure ikerketak eta gure analisiak eginez, eta beste alde batetik, zergatik ez, biak geografoak garenez eta gure lanaren inguruan orokorrean ezjakintasun handia dagoenez, pixka bat ezagutarazi baita ere geografoak orokorrean egiten dugun lana. Etxebizitzan zentratuko gara orain, izan ere Euskal Herrian adibidez gazteek alokairua ordaintzeko zailtasun handiak dituzte. Alokairuak oso garestiak dira eta soldata txikiak. Zer suposatzen du horrek guztiak? Esan duzun bezala, geroz eta ohikoa da gaztiontzat alokairua ordaintzeko arazoak eukitzea, eta horren erakusle da emantzipazio adinean azken hamarkadetan egon dien atzerapenak. Hau da, alokairuan prezioan igoerian ondorioz, gaztiok geroz eta berandua ulagatzen dugu gurasuen etxia. Azken finean, auzo jakin bateko biztanlerixak daukan errenta espaldin badator bat alokairuan prezioakin, euren burua behartuta ikusiko dabe eremu hori lagatzeran etxebizitzak merkiauak dien auzo batera joateko. Eta aipagarria izango litzake adibidez, Donostiako kasua, nun erdialdeko eremuan etxebizitzen prezioa eta alokairun prezioa handitzen joan den azken hamarkadetan, eta bertako biztanliek ezin izan dabe prezio hori pagau, eta gehien bat periferiako eremutara mugitzen joan dira, bertan etxebizitzan prezioa merkiagoa dalako. Zer gertauko da pixkanaka eta gradualki periferiako eremuak birbalorizatzen joango diela, eta horren ondorioz, kanporaketa hori Donostiako udalerrixan mugetatik haratau joango dela, eta joaten ari dela, eta Hernani eta Astigarraga moduko udalerrixetan adibidez, biztanlerixia asko azten dabil, eta Donostiako erdialdean kontrara uzten. Horrek orduan egoera sozioekonomikoarekin dauka zerikusia, ez da segregazioa dagoela esan dezakegu? Bai, guztiz segregazioa dagoela esan leike. Azken finean, ezaugarri sozioekonomiko antzerakoak dauzkaden familiak eta pertsonak normalian eremu berdintsuetan edo eremu jakin batean kokatzen dira. Adibidez, errenta baxua daukan familia bat, alkilerran prezioa, etxebizitzan prezioa, bajua dan eremu baten kokatuko da. Eta kontrakoa gertauko da, aberatzen eremuetan. Horrek, zer eragingo da, alde batetik, auzoan beran baitxan homogeneidade bat egongo da perfil sozioekonomikoan, baina auzoen arteko konparaketia eginaz ikusiko dugu guztiz heterogeneoak direla. Eta bi izolautako eremu aurkitzuko ditugula. Hortaz gain be, segregazioa aurkitzuko zerbitzuen sarbidean adibidez. Normalian erdiguneko eremutan eta errenta altua dagoen eremutan errezagoa izaten dalako ospitzaletara edo ikastoletara sarbidea aukitzea. Ipar Euskal Herrira egingo dugu orain salto, izan ere bertan gero eta zailagoa eta garestiagoa ere da etxebizitza bat lortzea, batez ere Lapurdiko kostaldean, nolakoa da bertako argazkia? Bai, orokorrean esan behar da guk gure ikerketak egiterakoan, ikerketak egin aurretik beti izan ohi dugula hipotesiren bat, baina Ipar Euskal Herriko kasuan bagenekien bigarren etxebizitza kopurua oso nabarmena zela, Ipar Euskal Herri osoan zehar, baina ez genituen emaitza hauek espero egia esan. Gaur egun 5 etxebizitzatik bat bigarren etxebizitza iparraldean, hau da etxebizitzen 20-21 inguru bigarren etxebizitza da, eta gainera zonalde batzuetan egoera hau are larriagoa da. Batez ere Zuberako barnealdean eta bereziki
Lapurdiko kostaldean, bigarren etxebizitzak 140 edo eta 50 izatera iritsi daitezke. Batez ere, esan bezala, egoera larriena Lapurdiko kostaldean dugu. Egia da bertan kokatzen direla hiri handienak, bai Biarritz, Baiona, Angelu eta abar, baina bertan ditugun datuak ikaragarriak dira eta orokorrean azken urteetako prozesu baten emaitza dira. Gehien bat, 21. mende hasieran, 1989 eta 2008 urten bitartean, Ipar Euskal Herrian eraiki ziren etxebizitza berrien 137, bigarren etxebizitzak izan ziren. Hau da, 10 etxebizitza berrietatik 4, bigarren etxebizitzak, eta datu hauek ikaragarriak dira. Horren ondorioz, azken hamarkadetako prozesu honek gaur egungo egoerara eramaten gaitu. Horren arira ere zuen ikerketan Airbnb efektua aipatzen duzue, zer da hori? Bai, mundu osoan zehar hedatzen ari den efektu bat da, ez? Azken finean hainbat osagairen ondorioa da. Alde batetik, Booking edo Airbnb bezalako enpresek izugarri erraztu dute etxebizitza turistikoen salerosketa. Gaur egun klik baten bidez edozein hiritako etxebizitza turistikoak ikusi ditzaket, argazkiak, bertan egon direnen iruzkinak, eta klik baten bidez, nolabait alokatu dezaket. Beraz, alde batetik izugarri erraztu dira salerosketak. Bigarren puntu bat, errentagarritasuna da. Kontuan izan behar dugu, etxebizitza turistikoen errentasuna, orokorrean, familia etxebizitzena baino, askoz ere handiagoa dela. Orokorrean, 3 aldiz handiagoa da. Horren ondorioz, enpresari eta jabe askok pentsatu dutena da, familia etxebizitza turistiko bilakatzea. Eta hori da gaur egun dugun egoeraren ondoriotako bat. Eta azken puntu bat, legedia izango litzateke. Azken finean, prozesua hain azkarra izan da, non gure hirietako eta gure auzoetako legedia ez zegoen prestatua hazkunde hau nolabait gelditzeko. Gaur egun egea pixkanaka gelditzen goazela, baina Airbnb efektua izango litzateke, ehundaka eta milaka familia etxebizitza turistiko bilakatzearen ondorioa eta honek sor ditzaken desplazamendu mugimenduak eta alokairuaren prezioaren igoera, nola ez. Eta hori guztia esan da zer nolako ondorioak edo nola aurreikusten duzue etorkizun hurbila? Bueno, egia da oraintxe bertan, batez ere iparralden duela pare bat hilabete, lehen konpentsazio neurriak hartzen hasi garela. Horren ondorioz gaur egun edozein pertsonak etxebizitza turistiko berri bat implantatu nahi badu, horren ordez, orain arte familia etxebizitza etzen eremu bat edo lokal bat, familia etxebizitza bilakatu beharko du. Horren ondorioz, nolabait bermatuko dugu familia etxebizitzen kopurua ez dela jaitsiko eta etxebizitza eskubide hori nolabait bermatzen da. Hala ere, esan behar da, iparraldeko kasuan, konpentsazio neurri hauek, besterik gabe, hazkundea mugatzen dutela, baina guk pentsatzen dugu gaur egun dagoen egoera ikusita, hazkunde hori mugatzeaz gain, komenigarria litzatekeela nola ez, hazkunde hori mugatzeaz gain, neurriak hartu, gaur egungo hazkunde hori jaitsi eta berriz ere nolabait familia etxebizitza gehiago berreskuratu, etxebizitza turistikoen ordainetan nolabait. Jon, Josu, mila esker gurekin egoteagatik eta zuen ikerketaren nondik norakoak azaltzeagatik. Hurrengor arte. Eskerrik asko zuei. Eta osasunari dagokionez, Gipuzkoako Foru Aldundiko ahaldungaiek ere, haien proposamenak plazaratu dituzte, entzun ditzagun. Nik uste dut nahikoa dela osasun arloan ari diren profesionalei galdetzea ea nola ari diren. Osasun arloko sindikatuei galdetzea ea zergatik ez duten deitzen mahai sektoriala beraiekin hitz egiteko eta zergatik dagoen greba bat deituta. Nahikoa da edozein pertsonekin hitz egitea eta galdetzea abertzen bat kosta zaion telefonoz zita bat hartzea edo zita presentzial bat hartzea. Egoera dago oso gainbera jota. Antizipazioz ez da jokatu, gestoreek bazekiten jendeak erretiroak hartuko dituela, lehen arretako mediku gehiago beharko zirela,
zer zetorren bazekiten eta gaizki kudeatu dute. Eta gaizki kudeatze horrek zertara garamatza, osasungintza privatizatzera. Eta alduenak ordaintzen du, ez itxaron zerrenda batean egoteko, baina ezin duenak itxaron zerrenda horretan egon behar du tokatzen zaiona. Eta orduan uste dut, sekulako aldaketa behar duela Osakidetzak, serio hartu, 21 mendeko beharretara egokitu, badakigulako gizartea sartuko dela, beste behar batzuk izango ditugula, badakigulako osasun mentalari arreta jarri behar diogula, behingoz arreta jarri behar diogula. Egin behar dana, nik konfiantza daukat, jakinda egoera ez dela erresa, jakinda kezka iturri dela Gipuzkoarraontzat, kezka iturri dan bezala gure herrian eta Europa guztian konfiantza daukat gai izango garela danon artean egoera honi erantzun bat emateko eta berriro ere konfiantza lortzeko. Baina guk osasun sistema ona daukagu, inbertsio handik egiten ari gera, zailtasunak handiak dira, baina ahalegin kolektibo handi baten ondorio da osasun sistema, ondo funtzionatzen duen osasun sistema, momentu honetan beharrak dituenak eta behar horiei erantzun beharko diegu, eta hor, nik uste egin dezakegun gauzarik onena da, eukitzea jarrera eraikitzaile bat. Alegia, babestu beharreko zerbait da, eta danok egin beharko dugu gure ekarpena. Zer gertatzen da, nik uste dut kudeaketa asko betu daitekela, kasu honetan. Eta zuk esan duzu ez da gure eskumena, baina noski aldun nagusi bezala, eskatu behar zaio, osasun sailari, gobernuko osasun sailari hobetu egin behar direla, hemen dauden baldintzak eta hemen dauden egiturak, ez? Zuk aipatu duzu Donostiako ospitala, onkologikoa, Bidasoako ospitala, Tolosakoa oraindik egin gabe dago, lehen mailako ardura. Ikusten dugu lidergo falta badagola privatizatzeko edo besterentzeko plan ikaragarria Euskadi mailan, beste herrialde liberal batzuetako eredua nahi dutela honea ekarri, aidia ekartzen gainera, eta esaten dutenean medikuak ez daudela, eta gero enteratzen zea, urtarrilean zeudenak kalera bota zituztela batzuk, behin-behineko kontratuek zeudenak, esaten duzu, ez daudela, ez dituzu nahi. Ari da murrizten eta jendeari da juten pribatura. Badi maduzuk zerbitzua bermatzen leku guztitan eta behar den abiadurarekin, horrek esan nahi du edo dirua ez dela nahikoa, edo kudaketa oso txarra dela. Baina errua argi dago lidergoan dagoela, eta lidergoa da Eusko Jaurlaritza eta EAJ. Jasanezina da egiten ari direna Gipuzkoako ospitaleekin eta Gipuzkoako Osakidetza parte horrekin eta Oarsoaldean egiten ari denekin. Deskapitalizazio kristona egiten ari dira Gipuzkoako ospitaleekin Bilbora eramateko gauzak, eta hau jasanezina da. Bota egin dute dana kanpora jartzeko beraiek kontrolatzen duten bozera maileak. Hau, eske jasanezina da. Berriz ere, gauzak gaizki egiten baldin badira, ez dakit normala denera ez baino, gaizki egiten baldin badira, behintzat, esan, barkamen askatu, hau, gaizki egin dugu, eta lehen esan duan bezala, eseri eta hasi pixkat gipuzkoanismo horrekin, edo Gipuzkoan behar dugun erronkak kudeatzen, eta utzi beste partidismo horiek Bilbora eramateko ez dakit zer eta ez dakit nora, Donostin geneukana, Euskal Herrian zegoen onenetarikoa zen. Eta kulturarlora salto Gasteizko Montermoso kulturuneak Rock on Top ekitaldiaren 2. edizioa jasoko du, maiatzaren 24tik ekainaren 14 bitarten. Ekitaldi horren funtsa, 2023ko Azken Arrok Festival jaialdian egongo diren taldei buruzko musika dokumentalak proiektatzea izango da.
Eta kirolarloan Manuel Merillas eta Daniela Oemus nagusitu dira Zegama Aizkorri mendi lasterketan. Informazio horrekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Nogen taldearen 1000 aldiz abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez, gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte.